Kontsumorako prezioen indize aurreratuaren datua argitaratu du Espainiako Estatistika Institutuak. Aurreko hilabeteko datuarekin alderatuta puntu erdi bat egin du behera, 6,8raino batez ere argindarraren eta erregaien prezioen jaitzierak eraginda. Hala ere, handitu eginda azpiko inflazioa, hau da, elikagaiak eta produktu energetikoak kontuan hartu gabe kalkulatzen dena. 10 bat igo da eta 6,3an geratu da azaroan. Kaixo guztioi, eguardion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 29 ditu gaur asteartea da. KPI-arekin lotuta pentsioek gorakada handia izango dute datorren urtean. Zehazki, 8,5 handituko dira urtarrilaren batean Hego Euskal Herrian. Hori izan baita, azken 12 hilabetetako bataz-besteko inflazioa. Eurotan, bataz-besteko pentsioa 115 euro handituko da. 1.326 eurotik 1.450 eta hortik gora erritiro pentsioak. Batez ere, 1.510 eurorenak dira orain eta 1.628 eurora iritziko dira 2023 urte hasierarekin batera. Aurten indarrean jarri den pentsioen erreformaren lehen zatiak aldaketa esanguratsu bat eragin du pentsioen eguneratze sisteman, amaitu dira espero zen inflazioaren araberako igoerak eta akabo gizarte segurantzaren kontuen egoerara lotutako sistema ere. Alderdi Popularrak bere gehiengo osoarekin garaian onartutakoa. Aurrerantzean, pentsioak bataz-besteko inflazioa adina handituko dira. Oraingo honetan, 2021ko abenduko eta aurtengo azaroaren Espainian KPI-ak izandako bataz-bestekoaren arabera hain zuzen. Eta KPI-aren araberako soldata igoera eskatzeko grebara jo dute berriz ere Bizkaiko metalgintzako sindikatuek. Aste osoko greba egingo dute lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eta ez da egon aurreko grebaldiko azken egunetan moduko istilurik. Sindikatuen arabera, grebaren jarraipena handia izaten ari da, 95%koa eta momentuz ez dago Feben patronalarekin biltzeko beste hitzordurik. Balorazioa oso positiboa egiten dugu, aurreko egunetan bezala, gaur esan bezala Durangaldean egon gera, eta jarraipena erabatekoa izan da. Emaitza oso ona eta oso positiboa, Durangaldea erabat itxita dago. Eta, piketeak nahiko lasaiak izan dira, naiz eta ertzaintza lehenengo ordutik atzetik eduki dugu. Ez dugu inolako informaziorik eta bilera eskararik jaso Feben aldetik. Feben bilera batera ditzen bagaitu hor egongo gara. Beti, ez lehen aipatu dan moduan negoziatzeko prestutasuna beti eduki dugu, baina bai eskatzen duguna da, bilera bat eskatzen badu, mesedez esateko da, benetan borondate batekin negoziatzeko eta edukia mahai gainean jartzeko. Bestalde, gasolindegien greba bertan bera gelditu da Bizkaian hitzarmenaren inguruko aurreakordioa itxi ostean. Patronalak, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuekin itxi du aurreakordioa, ELA sindikatuak kanpoan utzita. 2022ko soldatak 6,1 igotzea adostu dute eta bertan bera gelditu da igandean hasteko azken greba. Osakidetzako azpikontratateko garbitzaileek grebara deitu dute abenduaren 14tik 16irako euren lan baldintzak Osakidetzako langileen berberak izatea galdekin dute LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuen babesarekin. Ia 5 urte daramatzaten laniturik gabe.
viviendas. Ya basta de considerarnos trabajadoras de tercera. Funtsezkoak bagara, baldintza dugu. Eta Euskal Hezkuntzan aro berri bat irekitzeko deia egin dute EH Bilduk eta LAB sindikatuak. Manifestu bateratua irakurri dute Arnaldo Otegik eta Garbine Aranburuk EAeko hezkuntza akordioaren nondik norakoak baloratzeko. Aldaketa sakon bat behar dula eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere Euskal Hezkuntza sistema propiorako transizio egiteko baliagarria da heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Momentua da baita ere titulartasun partekatuak esperimentatzeko. Tokitasunean oinarrituz eta udalaren parte hartzearen bidez. Eztabaida honetan, naiz eta mendebaldeko 3 herrialdetan ari garen, nazio ikuspegiz jokatu behar dugu. Gaiz aldatuta, bai bakarrik da bai legearen aplikazioa eztabaidagai den honetan, Arandina auziaren inguruko kasazio errekurtsoak aztertuko ditu gaur Auzitegi Gorenak. Lehen aldia da auzitegiak sexu erasoekin lotutako kasazio helegiteak aztertzen dituena eta Nafarroan ebatzi dute baietz da baietz legearen aurretiko kondenei eutsiko dietela. Nafarroako auzitegiak ez du murriztoko zigorra, ura lege berriaren parametroetan sartzen baldin bada. Nafarroako auzitegiak sexu indarkeriagatiko sententziak ez ditu berrikusiko, ez da zigorrak murriztuko ere baldintza batekin. Kondena horiek aplikagarriak izatea lege berriarekin ere. Feministaldia, kultura feministari lotutako ahots, sorkuntza eta diskurtzun topagune izango da berriro bihartik hasita. Azken urteetako bideari jarraituta, kultura feministaren jaialdiak Tabakalera izango du egoitza, abenduanen 3 bitartean. Sarrera librea izango da, bete egin arte. Streaming bidez ere emanaldietako batzuk ikusteko aukera izango da. Con la naturaleza y lazos rotos entre las personas. Conseguir lo que nos rindamos antes de tiempo no poder modificarse. Se origina en las fuerzas consagradas y respetadas de la sociedad. Eta aro aldaketa Euskalgintzaren Kontseiluan azken 12 urteetako idazkari nagusi Paul Bilbaok ez du segituko eta Idurre Eskizabel izango da aurrerantzean kargu horretan.
Gaur 8 irudikatuko dute lekuko aldaketa, Kontseiluaren 25. urte hurrenaren karietara Durangon egingo duten ekitaldi batean. Kezkak eta bizipenek elkartu gaituztela hemen gaudenok, edo aldrebes, kezkak eta bizipenek eraman gaituzte adiskide izatera. Eta kezka eta bizipen hoien artean badaude euskalgintzarena. Ezankizunez eta lanerako gogoz esan diote baiezkoa Kontseiluko idazkari nagusi izateko ardurari. Une honetan premiatxua ikusten dut euskararen bizi berritzea eta hizkuntzaren auzia jendarteko lehentasunetara ekartzea. Horregatik, Kontseiluak orain arte landutako bideari segika aliantzetan sakontzea izango da nire jardunaren helburua. Gogoak eta Paragoneuk eta beste batzuekin hor bueltaka dabilkigun gai bati heltzeko eta da feminismotik nola hurbildu nazioagintzara. Justu titulu hori jarri diot, orain. Eta euskara bultzatzeko ekimen berri bat abiatu du euskaltzaleen topaguneak. Euskaraz ez dakitenek erakartzeko jardunaldiak. Zubi bat euskaratik izena du egitasmoak. Hizkuntza aniztasunaren lanketa euskaratik egin daitegela uste dugu topagunean. Herritarren hitzen arteko elkarbizitza eta euskaraz bizi nahi duen herria batera eraiki daitezkelako. Euskaltzaleen topaguneak Euskal Herri osoa, euskara erabiltzea eroso eta ohikoa izatea du helburu. Topagunetik elkarlanerako zubia landu nahi ditu. Hizkuntzatik elkarbizitza eraikitzen lagundu dezakegula sinetsita. Pertsonok elkar aurkitu behar dugu. Elkarrekin harremanak sortu, bakoitzak bere ibilbide kulturala duela kontuan hartua. Horixe litzateke euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Inklusioa da euskara bizi berritzeko eta aniztasunak dakarzkigun aukerei era positiboan heltzeko modua. Astebete eskaz falta da Durangoko azokari hasiera emateko, 930 nobedaderekin berreskuratuko dugu ohiko itxura, abenduaren 7-tik 11-ra, 258 erakusma izango dira landako gunean eta 250 kultur ekitaldi baino gehiago antolatu dituzte. Pandemia aurreko datuen pare daude kopuru horiek Gerediaga elkartearen ustez eta ohiko azoka bat espero dute. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitzazpian... Gainera, ospakizuna bere dimensio guztietan azoka. Bai landako gunean, bai guneetan, eta bai herrian bertan ere bai. Azoka berreskuratu nahi dugu, giroa berreskuratu nahi dugu eta jaia ere berreskuratu nahi dugu. 930 nobeda inguru aurkeztuko dira aurten. Aurten urte berezi izango da Otsailarentzat, 15 urte beteko baititu, 2007 urte hartatik, eta 2007 urte hartan, Durangoko azoka basageroz eta gure bat baino gehiago. Eta Asteazuko udalak udalerri euskaldunen mankomunitateko kide izatea erabaki du, aho batez Asteazu Batuz taldearen eta jeltzaleen arteko botoekin. Beraz, datorren abenduaren 17an, UEMaren batzar nagusiak herri berrien eskaerak onartzen dituenean, UEMako 95. herria izango da eta Tolosaldeko 22.
Gaizaldatuko dugu eta osasun gaiei buruz arituko gara, Miren Basaras mikrobiologoarekin, pantaiaren beste alboan daukagu. Kaixo eguerdion, Miren. Kaixo eguerdion. Lehenik eta behin COVID-19 bilakaerari begira hasiko gara, izan ere COVID-aren ondoriozko heriotzak 14% eta 15% artean handitu direlako Euskal Autonomia Erkidegoan, bigarren hiruhilekoan. Zein da egoera, zein azalpen du honek? Bueno, egia da, eta ondo esan duzun bezala bigarren hiruhilekoan, hau da, apirilean, maiatzan, ekainean, hildako nahikotzo izan genuen, gutxi gora bera, lau hildako, edo bataz beste lau hildako eguneko datu diak dira, handikona, pixka bat jeizten joan da hildakoen kopurua. Zergaitik hori, badakigu txertaketaren dosi gehigarriak jartzen hasi ziren bereziki irailetik aurrera, eta, bagenekien zelan hasierako txertaketaren ondorioz edo hasierako dosien ondorioz eta immunitatearen jeitsiera bat zegoen. Dosi gehigarri honek egin duena izan da bereziki zaugarriak diren pertsonak, hau da, adinekoak eta berriro piztu esango genuke edo berriro indartu sistema immune hori edo defentsa horiek eta horregaitik kasu larrien jeitsiera eta hildakoen jeitsiera ere nabarmena ikusten da. Hala ere, esan behar dana da, momentu honetan daukaguna, azkenengo hilabete hauetan daukaguna, da, hildakoen kopuru hori bat, bi eguneko direla, ez da? Hau da, jarraitzen dute hiltzen, bereziki adineko pertsonak, baina ez dugu ahaztu behar baita ere, 50 urtetik gora hildakoak agertzen ari direla. Txertaketa aipatu duzu, txerto dosi gehigarri horiek, negua dator gainera, ez dakite aldaera berriak ote ditugune aurretik ere, edo ezagutzen diren aldaera berriren bat? Argi dagoena da virusa jarraitzen duela evoluzionatzen eta evoluzio horretan aldaera eta azpi aldaera berriak sortzen ari dela. Une honetan, gure artean dagoena da Omikron izeneko famatu hori, ez da ja hainbat hilabete dago gure artean, gertatzen ari dana da Omikron horretan azpi aldaera ezberdinak daudela, ez da, 4, 5, 2 izendatzen direnak, ez da. Eta, ikusten dena da, horiek gure artean mugitzen ari direla. Etorkizunean berriak egongote diren ala ez, hori virusak izango digu eta bere evoluzioaren arabera izango digu. Mundu osoan une honetan mugitzen ari direnak dira horiek, ez da. Eta badakigu une honetan ditugun txertoak, badaukatela babespen mugatu bat aldaera horien aurrean edo azpi aldaera horien aurrean. Esan nahi dudana da, ditugun txertoak ez direla guztiz eraginkorrak aldera guzti horien kontra. Txina izaten ari da albiste ere egunotan, kutsatze errekorrak izaten ari duelako herrialdeak, pandemiaren hasieratik Omikron aldaera horrekin aipatu duguna ez, gailentzen ari dena gurean ere, gehienak asintomatikoak direnak, baina zero COVID estrategia ari direlako muturrera eramaten, ez? Nola ari zara ikusten bertako egoera? Txinako egoera beti eta hasieratik, pandemia honen hasieratik beti berezia da. Inoiz ez dugu jakin benetan zenbat kasu dauden, zenbat ospitaleratuak dauden, zenbat hildako dauden eta bar. Orain, esan dute, badagoela kasuen igoera bat, atzo esaten zuten, pixka bat jeitzi egin dela, edozein kasutan ez dakigu oso ondo benetako datuak diren, edo, beraiek eman nahi dituzten datuak diren. Argi dagoena da, COVID-0 estrategia hori, badakigu virusarekin bizi behar garela, eta hemen uste dut Txinan arazo printzipalena da, erabili izan dituzten txertoak ez direla, RNA txertoak bezain eraginkorrak alde batetik, eta bigarrenik, han bertan milioika pertsona bizi dira, eta milioika pertsona guzti horietatik, ez direla txertatu 80%, ez da, beste leku batzuetan, eta hemen kasu ikusten dugun. Eta horrek egiten duena da, kasuen igoera bat gerta daitekela, eta noski agian baita ere heriotzaren igoera bat. Baina datu horiek zenbat hildako, zenbat kasu larri dauden eta bar, ez ditugu ezagutzen. Beraz, ez dakigu oso ondo zer gertatzen ari den. COVID-19 ari gara, gure artean jarraitzen duena, gripearekin bat eginda kasu askotan ere, eta horren kasuan bronkiolitizari buruz ere hitz egin behar dugu, kasuen gorakada eman delako, ez hilabete hotzetan gertatzen den bezala baina zer izan behar da kontuan gai honetan, Miren?
Bueno, bagenekien, bai udazkena, bai negu garai honetan arnaz bideko virusak igo egingo zirela. Hori urtero gertatzen da, azkenengo 2 urteetan pixka bat bereziak izan dira, zeudelako hainbat babes neurri eta horien artean maskararen erabilera. Eta horrek gutxitu egin duena, logikoa den bezala da, arnaz bideko infekzio horiek. Nola neurriak lasaitu egin diren eta ja maskara gutxi erabiltzen den, nola baita ere, distantzia fisikoa edo pertsonen arteko distantzia fisiko hori, ja ez da betetzen eta bar, hau da, bueltatu gara ohikotasunera, arnaz bideko virusek egin dutena da, beraien papera, hau da, berriro bueltatu gure gana. Bronkiolitisaren kasuan ikusten duguna da, arnaz virus bat dela, deitzen da arnaz virus sintzitiala, eta honek eragin handia dauka bereziki ume txikietan bronkiolitisa eraginez, 5 urte edo inkluso 2 urte baino gazteagoak diren umeetan printzipalki. Zergaitik? Beraien sistema immunea, beraien defentsak momentuz ahulak direlako, eta bizitzaren zehar bereganatzen ditugu defentsa horiek. Horregaitik kasuen gorakada nabarmena gertatu izan da populazio talde horretan. Baina hori 2019an baita ere gertatu zen, edo 2018an eta pandemia aurreko urteetan. Hemen ikusten duguna da ere, eta hori gertatzen da, arnaz virus sintzitiala ez da bakarrik ume txikietan agertzen, baizik eta beste adin tartetan ere, adineko pertsonetan ere ager daiteke, eta orduan talde horiek babestu egin behar dira gehien, Eta nik beti esaten dudana da, arnaz sintomak baldin baditugu, pertsona horiek babesteko, gutxienez maskararen erabilera ibiliko dugu edo erabiliko dugu, pertsona saugarri horiekin gauden. Ohartarazpen horrekin geldituko gara maskararen erabilera hori gogorarazita. Miren Mazaraz, eskerrik asko gaurkoan azalpen guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta Gipuzkoara goaz, jarraian, etorkizuna eraikiz kongresua egiten ari direlako bertan, erronka sozial, digital eta berdei erantzuten, Inigo Urkullu lehendakaria ere bertan izan da, Udane Arbeo lankidea ere izan da bertan. Konta eguzu, Udane. Etorkizuna eraikiz kongresuaren 2. edizioa da, honakoa eta bertan trantsizio berdearen, digitalizazioaren edota gaur egungo aldaketa sozial eta demografikoen inguruan hausnartzeko tokia izango dute, 7 egun iraungo ditu, iragan ostegunetik hasita ostegun honetara bitartean, eta momentu horretan Tabakalera erreferentziazko gune bilakatu dute. Besteak beste, programa zabala antolatu dute eta besteak beste, herritarrei zuzendutako hitzaldiak, gazteei bideratutako ekitaldiak edota erakusketa iraunkorra izango dira ikusteko aukera. Hemen atzean ikusi dezakezu erakusketa hori. Erronka teknologiko digitala, energia eta ingurumen erronka, eta erronka demografikoa eta sanitario soziala. 3 erronka horiek aukera bihurtu nahi ditugu. Gure eredua da auzolanaren, lankidetzaren bidez, etorkizuna eraikitzen jarraitzea. Gure ikuspegia globala da, eta testu inguru horretan, hamarkada honetan, herri bezala anbizio handiko helburu jakin eta partekatu batzuk lortu nahi ditugu. Injustu, Udane, etorkizuna eraikiz kongresuan bertan erakusketa bat ere izango da nagusi, zer topatu dezakegu bertan? Etorkizuna eraikiz programaren baitan hainbat proiektu jarri dituzte abian, lankidetzazko gobernantzaren eskutik, 125 herritarren proiektua jarri dituzte martxan 200 eragileren partaidetzarekin, 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bidean zibersegurtasunaren, klimaldaketaren, euskararen eta beste zenbait esparru arlotan landu dituzte. Eta beste egune esan guretzatuko bat plaza irekia izango da, zertan datza? Kongresuak iraungo duen 7 egunetan zehar, mintegiak, hitzaldiak edota zenbait ikastaro antolatu dituzte, egitarau zabala antolatu dute Tabakaleran, plaza espazioa da interaktiboenetako bat, eta bertan etorkizuna erekizek bultzatutako erreferentziazko zentroek lantzen dituzten arloei lotuta ari dira hitzaldiak egiten, bai herritarrekin, adituekin edota zenbait ikaslerekin, birziklatzearekin lotutako edota neuromarketingarekin zerikusia duten gaiak gari dira jorratzen besteak beste, eta patioa aretoan bestalde Gipuzkoa Tolsen edizio berriak egiten ari dira,
bertan ostiralean desinformazioari lotutako informazioa landu zuten Maldita.euseko arduradunekin, eta gaur goizean berriz Anton Kostas izan da bertan ekonomialaria da bera eta zenbait gai landu dituzte. Eskerrik asko Udane Arbeo etorkizuna eraikiz kongresori buruzko xehetasunak emateagatik. Eta Nafarregi saioa izango dugu ikusgai gaurkoan gaueko 10:00 Tafallara joango gara, hain zuzen ere Xabi Olkoz, Paula Arregi eta Pedro Peraltarekin hitz egiteko Tafallako jaiez, aurten ospatutako Nafarroa oinez jaiaz eta bertako kaleen historiaz ere. Ez ezazu galdu, gaur gaueko 10:00 esan bezala, aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta segituan izango gara bueltan. Agustina Izpuru, Solo Herriko plataformako zinegotzearekin orain arte. Kaixo, gaur Joten herria bisitatuko dugu. Ta zein da hori? Tafalla, guazen! Xabi, Kaixo. Musika eskolara etorri gara. Musika eskolako zelekutan gaude, akordioiko gelan ez bintzat. Perkusioko gelan. Hau da zure espazioa esan dezagun, ez? Lantokia. Paula. Egunon? Egunon, bai, ikastolan. Gure ikastola, Garcés de los Fallos ikastola. Tafallako Garcés de los Fallos. Hori da. Ezaguna gainera, ja Euskal Herri osoan. Uste dut baiet. Zenbat Nafarro hainez ospatu dituzue, aurtengo azkena. Lau. Bale, ze orain udaletxea dago herriko plazan den, Herriko plazan, hor kioskoa dagoen plaza bai. hor dago udala. Francisco de Navarrako plazan, bai. Horrela deitzen da plaza hori. Izan zen Pedro Mariskalaren semea. Arabako bolatoki gehienak eliza udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik, hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola, 20 metroko luzaera daukan ohol baten gainetik, hasieratik bukaera daño joan behar da ohol horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak, eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude 2 bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena, eta lehenengo bota behar duzuna da, oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat, besteak baino pizkat lodiagoa da. Eta, bueno, bolo hori kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3
emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batez ere lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan, gure handakagu Agustina Izpuru, Usansolo Herria, plataformako zinegotzia da bera, eguerdion, ongitorri. Eguerdion, eskerrik asko. Aurreko astean eman zion argi berdea Bizkaiko batzar nagusiak, hain zuzen ere Usansolo udalerri bilakatzeari, orain jakiteko falta dena da, Espainiar Estatuak desanexioari elegitea jartzen ote dion ala ez, zer uste duzu gertatuko dela? Nire buruan ez da tokirik horretarako. Eta nik uste dut Usansolotar guztienak pentsatuko dutela berdin. Izango litzateke injustizia bat Usansolorentzat 40 urte geroago gaudela honino lan egiten gu herria egiteko eta atzera botatzea Usansoloren gogoa. Horretan nik ez dut uste impugnaziorik egongo dela. Esaten dut batez ere, Eneko Andueza PCR-en idazkari nagusia entzun genuelako esaten berak uste zuela errekurtsoa bai jarriko zela, hain zuzen ere Espainiako legeare jarraiki ez herri bilakatzeko herritar kopurua ez duelako betetzen Usansolo, baina lauren biztanle inguruz ari gara gutxi gora bera, baina noski aurrekariak ere egon badaude ez gertatutakoak. Bai, bueno, orain Usansolok aukingo ditu 4.700 biztanle. Gaude 300 bena. Egia da, Anduezak urten zuela prentsan, baina ere bere ostean urten zuela Denis Itxaso. Eta Denis Itxasok esan zuen ez dago zela eskopeta kargatuta itxaroten, eta begituko dutela Usansoloko desanexio prozesua lasaitasunagaz. Da hori beste gauzetxo bat da. Eta nik espero dut, hori, borondate politikoagaz konpontzea gauzak. Begira, daukat hemen horri bat, eta daukat hemen 9 segregazio Andaluziakoak. Lehenengoa daukat El Palmar de Troya, Sevillan. 2018an Utreratik segregatua. Eta daukaz 2000 eta aukizuten orduen 2340 biztanle. Fornes, Granadakoa, 2018an eta segregatu zen Arenas del Reytik. 500 eta 34 biztanle. Jatar, Granadakoa ere, 2015an Arenas del Reytik segregatu zen ere eta 609 biztanle. Eta oran 9 arte. Azkenengo 9 hartu duaz. Da, segaitu hemen bai eta Usansolo hori ezaten gauda, ja badaukazue impugnaziorik eta, bueno, nik uste dut hemen dagoela borondate politikoa. Da hori da sekretua, borondate politikoa. Borondate politikoa badago edozen gauza egin leke. Dena dene, 2 hilabeteko epea izango lukete nahi izan ez gero elegite hori jartzeko eta erabaki hartzen duten bitartean ez dakit lanean hasteko aukerarik duzuen. Bai, 2 hilabete dira epeak eta gu gaude itxaroten. Ez dugu egin ezer ondino.
gaude lanean, bero baina beste estadio batzutan, ez? Itxaroten gaude, lehenengo Bizkaiko aldizkari ofizialean gure Gernikan baimen emondako akordioari irtetea. Ordutik aurrerantza, urrengo egunean hasita izango dira epeak, bi hiletako epeak. Eta horre hongo gara itxaroten, Foru Aldundiak esaten dozkoenean ze urratzak eta ze epea daukazen lan egiteko. Momentuz gozatzeko tarte bat, ez? Posez hartu zenutenako berria. Bai, oso pozik. Egun polita esan zen, eta sentimentu asko egon ziren, ez? Gure artean orduan. Egon ziren negarranpuluak, barreak, besarkadak, eta danetarik, ez? Eta hori oso polita da, eta momentu bereziak eta polita bizi egin zen orduan. Aldarrikapen historikoa badelako, Bizkaia aldea nahiko ezaguna dena, baina agian Euskal Herriko beste txokoren batean ez dena hain ezaguna, zer suposatu du Usansolotarrentzat berri hau? Usansolon amets betetzea, Usansolon ametsa betetzea. Usansolok, esan dute moduan lehen bezala, berrogei urte dara guz prozesu honekin, eta beti aukindo guz oztopoa bidean. Eta orain, momentu honetan, Galdakora etorri denean aldaketa politikoa dago goberna sartu garenean, 3 urtean prozesu amaituta dago. Eta lehen egon gara, 40 urte atzera aurrera bueltaka. Da hori esaten du atzera, hori dela borontate politikoa, ez? Hori da. Galdakoko udalak ere erakutsi duelako, ez? Nahi hori. Bai, klaro. Galdakoko udaletxea eta gobernuko talde guztiak egon dire gurekin bultzatzen prozesuari. Dana borondate politikoa gondelako udaletxean. 2011an, zuzen ere jaio zen Usansolo Herria plataforma, bi zinegotzi ditu Galdakako udalean gaur egun, zein izango da honen etorkizuna? Bueno, ez dugu, benetan esan da ez dugu ginitzo ondino. Atzera esaten dut, beste estadioetan gaude. Baina egia da, esan da, beti esan dugu Usansolo Herria plataforma. Usansolo herri bat denean, gu alde batera joango garela eta politikaria sartzeko udaletxean. Bueno, momentu honetan gaude, itxaroten zer pasatzen da, zer dagoen aurretik, zer esaten duten Foru Aldundiak, eta mimetartean hor gaude. Baina desizio hori hartu beharko da. Da ez, harinago, berandu baino harinago. Ikusi beharko da, ez? Eta prozesu luzea izatea aurre ikusten da, esan duzu moduan, pizkanak azoazte, beste estadio batean momentuz, ez? Baina Usansoloko udalerriak osatuko duen plantillaren aurre ikuspena, gaur egun da, 25 langile inguru izango dituela, ez? Ez dakit nolako prozesua aurre ikusten duzuen ere? Bueno, 23, 25 edo 23 edo 30, danarakoa. 23 memoriatik atarata dago hori lan eginda. Baina, klaro, datozen udal gobernuak eure jakingo duten momentu bakoitzean zenbat pertsona egon behar diran. Da zelan kontratatuko diran, administrazioaren ezarritako prozesuarekin, ez dago beste modu baten. Da gobernu bakoitzak berak ikusiko du kontratu berriak egin behar ditu, ala ez, da ze politikak eroaten dituen pertsonarekin, langilearekin, eta bar. Hori prozesu luze bat izango da. Datorren urtean izango dira udal hauteskundeak, zer nahiko zenukete ordurako? Nik gureko nuke 2 gauza niretzat, eta herriarentzat. Lehenengoa, Usansoloko udal berriaren bidea zati luze bat eginda egotea ordureko. Eta bigarrena, gobernu berri bat eukitea gure udaletxean. Hori izango likitzateke gauze bilak. Eta aukerak ikusten duzue, epe honetan aurrera namateko bi nahi horiek? Bai.
egingarri. Bai. Beti dago borondatea badago egingo dugu, bai. Dagoeneko txostenean ere adostu dira ez da, Galdakako udalarekin ekonomikoki egingo diren banaketak, ez? Nolakoak izango dira? Bueno, hori ja adostatuta dago memorian. Memoria da komisio mistak prozesu barruen egin zuen dokumentua. Bueno, da totxo bat 600 pagina edo daukaz, Eta hor dagoz estudio ekonomikoak, soziologikoak, zen muga daukazen Usansolok eta Galdakaok, eta, bueno, estudio ekonomiko barruan dago esan da zelan egingo da diruaren banaketa. Eta zelan egingo da, proporcional, zela esaten da, banaketa proportzionala izango da biztanle kopuruan arabera. Ekipamendu dagokionean ere egongo da nolabeteko banaketa, ez da? Izan ere esaterako ospitalea izango da ezagunena, Galdakako Usansoloko ospitale hori Usansolon izango dena aurrerantzean, zein aurreikuspen honekin? Bueno, hori berdin bastan da, ez? Memorian esaten da, zer pasatzen dan ekipamentuarekin. Da, normala dan moduan, Usansolon dago zen ekipamentuak Usansolon gelditzen dire, da Galdakon dago zena Galdakon. Eta Usansolon, ospitala Usansolon dago. Orduen ospitala gelditzen da Usansolon. Baina ez da ganga bat ospitala ukita Usansolon, ze arazo batzuk daukaguz dela. Usansolon trafiko eta parkatokiakaz eta bueno. Eta gero beste gauza bat esan behar dana da. Ekipamenduko desorekak konpontzen direzo diruarekin berdintuko dira, esate baterako. Usansolok ekipamentu gitxiagoa dauka, Galdakok ordaindu beharko du hori konpensazioa egiteko. Hola izango da. Eta nola hartu dute, esan duzu Usansolotarren artean berria posik hartu dutela, Galdakaon? Nola izan da berriaren? Bueno, azkenengo enkuesta baten, egin zen enkuesta baten, urten zuten Galdakostarrak 64 dagozela Usansolon aldez, Usansolo bere bidea topatzeko eta berak nahi duen egiteko horretaz. Eta nik uste dut hori dela polita. Eta da polita Galdakorentzat, Ze gauze politagoa da, edozein pertsona izatea, zuk egin handozu nahi dozuna, da esatea herri bateri. Zegu herria beti izan gara, udaletxe bari, bai herria izan gara beti. Esatea, zuek nahi duzuena egin. Nahi baduzue joan Galdakoti, joan. Eta hori egin dugu. Bai, azarre barik, posez eta azarre barik. Eta zuen borondatea respetatuta ere, ez? Bai, noski. Nondik dator dena den desanexio nahi hori? No jakin. Begira, nik daukat 76 urte. Eta ni txikia izan da, beti etxean eta kalean, beti egiten gindu nitz, Usansolo herri bat dela moduan, esate baterako. Galdakora joaten baginen, esaten gindu, Galdakora goaz, alboko herrira bezala, ez? Nik ez dute pentsatzen, hemen deuston bizi dira jentea, Gran Biara doazenean ez dute esango, goaz Bilbora, esango dute, goaz zentrora edo goaz Gran Biara, eta gu beti pentsatu dugu Usansolo herri bat dela. Eta, baina dago, gauza kurioso batez, Galdakako udaletxean dago 1800 eta 59 akta bat, eta esaten duena, Usansolok herriaren sentimentu propioa daukala, ja orduan. Eta esaten dut, zergatik, distantzia geografikoa gaitik, 3 arrazoi ematen du. Lehenengoa, distantzia geografikoa. Usansolo eta Galdakoren artean dago 3 kilometro terdi edo langon bat. Gero, bigarren arrazoia da, zerbitzu diskriminazioekin duelako Usansolok. Egia da ere, oin ezain beste, baina lehen, orain 10 edo 15 urte arte, Usansolok ez du eukin ezer. Eta hirugarrena, da hau, zera emoteazte, bi nukleo artean harremanik ez dago, da ez dagoela, bakoitza dekolako bere eleiza, bere eskola eta bere tren geltokia. Da orduen, hori dire, 3 arrazoiak. Eta nik ipiniko nuke laugarren arrazoi bat. Eta izango litzateke Usansolotar
burugogorkeria. Hainbeste urte hon gara beti oztopoak eta oztopoak ipintzen beste batzuk gureri, eta horren esan dugu, bueno, hau, bai ala bai, Usansolo herria izango da. Hamarkadak aipatu ditugu, zure kasuan agian, jo zinenetik ez, sentimendu horrekin, noizbait pentsatzen zenuen, ikusiko zenuela benetan gauzatuta, Usansolo herri bilakatuta? Bai, duda gabe. Orain, ez du jakin noiz, baina, ara, 2012an, meretzian, azkenengo hauteskundeetan, aldaketa politiko egon zen Usansolo, dana konpondu da. Eta hiru urtean prozesua egin da. Osea, azkenean, borandete politikoa. Aurreko asteburuan ospatu zen dituzten gainera Usansoloko jaiak, aurtengoak bereziak izango ziren, ezta? Bai, oso bereziak. Bueno, nire naiz egon asko gaubero, ze bilobarekin egon gara etxean, da, bueno, eta gazteriak, nire alaba eta seme eta urten dute, bai. Baina izan da polita, zeinoiz baino gehiago egon da Usansolo berdez, zapi berdea, Usansoloko banderak, eta oso polita izan da. Baina oberena izan da, ez dala egon indarkeririk eta giro txarrik gabeko inguruen. Izan dira jai alaiak eta rollo txarbarik. Gozatzekoak. Bai, gozatzeko. Nola uste duzu aldatuko dela Usansolo hemendik aurrera? Norteakin, nik ez daukaz la bolita magika. Baina, bueno, nik uste dut Usansolo izango dela herri solidarioa eta gure administrazioa izango da administrazioa herritar ondoan dagoena beti, uste dut olan izatea, eta ez da ezer gehiago, ziur dana ona. Hori esek dira, ez da, Usansolok izango duen udalarentzat nahiko zenituzketen lehentasunak ere. Bai. Baiko hortasun, ez hemendik aurrera ez dakit zenolako epeetan mugitzen ari zareten, zein nolako pausoak izango diren urrengoak? Bueno, orain lehengo pausoak, ia foru aldundiak esaten duten, da berak esan beharko du ze lanak egin behar diren orain, eta ze pedagon. Eta hortik aurrera, ja lanean hasi beharko gara. Lehenengo ipini beharko da martxan gestora batzordea. Eta, bueno, horregongo da Usansolo herria plataforma. Ze azkenengo hauteskundeko zenbakiak asataten dira kidek prozesu horretarako, eta Usansoloko kengo ditu 8 kide, eta uste dut PNV-ik 3. Eta horrazi beharko gara lanean. Pausos pasu orduan. Adi jarraituko dugu guk ere, zenolako bidea egiten duzuen, Miguel, barkatu, Agustin Aizpuru Usansolo herria plataformako kidea, zorionak egindako bideagatik, eta eskerrik asko, gaurkoan Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei, eta Usansolotar guzti horren partez ere. Horriko arte. Agur. Batarte bat hartuko dugu eta jarraian intzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko gaurkoan, gurean izango ditugu Carmelo Landa eta Mikel Alvarez, orain arte.
marka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira hain ederra da urrarrokak dira laztana mezu bat izarrei bidali diet gutxiegi begiratu nizun maite Menestra txit gorena Urbilako hartzaitxit gorenak bota zuen aita lazak Manuel
zura izenean pentsatzeko. Zuzeu izan, geu izan, inorrez da inor baino gehiago. Baiago naizen nagatik gorrotatu baizatia, ez naizen nagatik maitatua izatea baino. Inorrez da inor zura izenean pentsatzeko. Zuzeu izan, geu izan, inorrez da inor baino gehiago. Gehiago naizen nagatik gorrotatu izatia, ez naizen nagatik maitatua izatea baino. Soligu lasai gaua, begietan paisailaua, jolastu bi onbauta ezin dagin gure aurka. Esnatuta alboan zaitu jada, entzuten zure bihotzen taupada. Mila pentsamendu ezin dut laga, egoa izango da gure iparra. Hileak pasa ditugu lehenengo egunak izango balira. Ikusten zaituta urrun distantzi honetan gertura ezina. Burua da bilbiraka, pentsamendu txarrak gaizki esaka. Momentu txarretan baita, beti alko da onena bezarka. Bilatu zure ardatza, egin zazu aurrerantza. Sobran dut nik balantza, mezutan ez zait falta. Zoramena dugu gure ardatza, beti kasita joan da gorantza. Nola urkitu zertan dugun antza, espada ikutu lorean arantza. Musikak elkartu gaitu, mikrofonotan orduak bizita. Kontzertuetan alaitu, bapatean egindako bisitak. Elkarri zangara zaindu, elkartu gaitu bizitzak. Marka berria omen da, lagun artean ez bada ezin da. Lokartu oi gara biharkoaren menpe, ez gara gure bizitzaren jabe. Bakardadez inguratuta gaude, arnetiko zen berotutako labe. Bakarrik egon denak ezagutzen du bere burua, nekar egin duenak baloratuko du postasuna. Famatu izan nahian, ez baita maituko da saldua. Pobreziaren baitan, orkestu nahi bizitzan lusua. Utzi nahi ez duzun hori, euki itzazu bibegi. Gozatu eguna beti, ausartu egiten berri. Zura metxak egi bihurtzen dira, horretan sinisten bada egin ezazutira. Bizkarra eman beharrean aurpegira begiratu, inork ez gaitu salbatzen, bizitzekin bar dugu gidatu. Jendearen gezurrak entzun beharrean albokoak maitatu. Bide luzea eginda jada, etorkizuna zure eskutan daukazu. Zure eskutan daukazu, ezin zaitu inork aldatu. Ez zaitez naztu, maite duzun dena hartu da borroka ezazu. Mundu aldatu, legearen kontra behar gara batu. Bide luzea eginda, etorkizuna zure eskutan daukazu. Zure eskutan daukazu, ezin zaitu inork aldatu. Ez zaitez naztu, maite duzun dena hartu da borroka ezazu. Mundu aldatu, legearen kontra behar gara batu. Bide luzea eginda, etorkizuna zure eskutan daukazu. Eta egunero bezala solasaldiarekin hasiko gara, horretarako gaurkoan gurekin ditugu, alde batetik Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Gurean ere Carmen Holanda, asteartero bezala, eguerdion. Eguerdion, bai. Ekonomia gaiekin hasiko gara gaurko solasaldia, izan ere azarako kontsumorako presioen indizearen datua jakin dugulako, 6,8an kokatu dena, eta azken hilabetekin gertatu den bezala nolabaiteko beherazko joera bat ematen ari dela dirudit, dena den oso altu jarraitzen duen zifra da. Ez dakitzen nolako bilakaera aurrikusten dio zuen honi?
Badirudi berak doala, aurreko hilabetean ere berdina esaten genuen, inflazioa apaldu zela, batez ere energiaren prezioaren apalketagatik, eta Europan hartutako neurriengatik, salbuespen iberiko deituriko neurri horrek izan zuen uste baino eragin gehiago badirudi, baina egia da, konparazio hori ezin dela hilabeteka egin, baizik eta testuinguru guzti hartu behar dela. Eta hartu behar den testuingurua dela, 2008ko krisitik eratorritako testuingurua, eta baita ere azkeneko 2 urteetan bizi izan duguna. Hemen badago tentazio bat esateko, Ukraineko gerrak sortu duela inflazioa, hemen nolabait egoera koiuntural bat dela. Baina ikusten baditugu indizeak datuak eta dituen informeak, egia dena da, hau joera struktural bat dela. Badagoela krisi energetiko bat atzetik, badagoela lehengaien krisi bat atzetik, eta badagoela batez ere, eta uste dut hori klabea dela, kapitalaren metaketa bat, sektore geroz eta gehiago, sistematik kanpo uzten duen. Orduan ikusi beharko da ere zein den bilakaera. Aurreko programera aipatzen genuen, egia da inflazioa apur bat gutxitzen doala, baina hazkundea ere asko apaldu da. Orduan, hazkunde horrek ikusita gaur egungo eredua horretan sostengatzen dela, ikusi beharko da non daukan eragin gehiena, baina segurazki langile klasean izango du. Carmelo. Bai, Mikelek ondo azaldu du, azaleko inflazioaz deitzen denaz, ezta? Dagoen bilakaera, egia da moteldu egin dela hori azalekoa, baina gero dago azpi inflazioa subyacente esaten diotena, ezta? Eta hori gorakadoa etengabe, hori batetik, hori nolabait esan estrukturalagoa, konzera daiteken, ezta? Gorakadoa eta 6,3an dago, eta aurrekoa baino gorago doa, hori batetik. Bestetik, pentsa dezagun gauza bat luze jotzen duela inflazioak, eta luze denean horrek baditu ondorioak herritarretan. Eta ondorio bat nabarmentzen ari dena une honetan da aurrezkien agortzea. Jenteari ari zaio agortzen zeukan diro apurra gordeta zeukana, hori batetik. Bestetik, jentea ari da itotzen hilabetetik hilabetera zergatik. Zorrak ere baditulako. Eta zorrak ez da elikaia erostea, baizik eta pisua ordaintzeko, edo automobila ordaintzeko, dalako alako zor handiak ez da sortzen direnean hipotekak tartean, da bar. Orduan, klaro, inflazioaren jarraipenak hilabetetan, da oraindik ere dagoen perspektiba, dakar lehenengo efektu izaten da, hain justu ere, aurreztu den dirua agortu egiten dela. Bigarren efektua da, noski konsuma murriztu egiten dela. Beraz, ekonomia sartzen da, ez da inflazioa ditzen den prozesu batean. Hori da, une honetan, teorikoe bintzat, ekonomiaren teorikoak ikusten duten arazo, ez da ondorengo arazoa. Konsuma asko iesten bada, eta ari da iesten jenteak ez duelako dirurik gordeta eta hilero kobratzen duena ez da nahikoa. Orduan, lehen gaiak ordaindu behar ditu eta kontuz. Orduan, klaro, hor ekonomia izostu esaten dute beraiek edo ostu esaten dute, esan nahi du, ekonomia kapitalista hau konsumoaren menpe dagoenez, geldiarazi egiten da, langabezia gehitu egiten da, eta hor prozesu oso arriskutsu bat dago. Horregatik, gehiago begiratu behar zaio, nik uste, azpiko inflazioa ditu edo subyacente ditzen duten horri, ez da? Eta beste aldetik perspektiba, klaro. Mikelek ondo esan duzu, ora inflazioa saleko hori, moteldu da apur bat, batez ere gobernuak hartu dituen laguntza neurri horiek, energien inguruan noiz arte mantenduko ditu, hori batetik. Bestetik, zein da aldiz perspektiba ertainera Lagardek gaur bertan esan du Europan inflazioa goraka doala eta mantendu egingo dela eta horrek ekarriko duela diruaren garestitze bat. Ikusten dugu perspektiba zein izan daiteken. Hemen dago arazo larri bat, kapitalismoaren fase honetan. Eta da, halako krisia gainera, lepo gainera erortzen zaizkiula euneko eun, herri langileari edo langabetuei, oraindik okerrago, baztertuei, ez da? Ekonomia dualizatu egiten da gerota gehiago, eta nik uste fase horretan zar gaitezkela. Egoera ez da bat ere ona. Koiuntura datu azalekoak aparte, ez da bat ere ona, eta nik uste horrek pertainera, hasiera gainera, pensioen inguruan ez da baida berriro ekartzen, gogortzen, edo planteatzen gogortzea pensioen baldintzak etorkizunean, nik uste
kezkatzen hasteko moduko datua direla. Espada, da hori da nik uste beti planteatu beharko genukena, beste perspektiba alternatibo batean espada sartzen garena. Bestea beste, hor daukagu klimarena ere inolako soluziorik gabe, eta hor desaskundea, portera sozioekonomikoak aldatu, gizarte eredua bera espadugu aldatzen, perspektiba ez da bat ere ona. Izan ere, zer ekarri dezake egoera honek, ez, pobretze fase honek, eta era berean, eta bitartean, ez, arrakala bat zabaltzen da, ez, Carmelo komentatzen zuen beste eredu bati buruz ekiten hasteko. Bai, askotan dago tentaldia, errelato handia hitz egiten dugunean, eta eredu aldaketa handia hitz egiten dugunean, utopian erortzeko edo utopia salaketa horiek egiteko beste jende baten aldetik, ez? Esateko ez dagoela soluzio bide praktikori horrelako atakei edo arazoi, baina guztiz bezurra da. Uste du lehenengo momentuan edo lehenengo pausua izan behar dela, batez ere, lehen mailako eztabaidak eta bigarren mailako eztabaidak nolabait ezberdintzea. Ze askotan dago tentaldia ere, bigarren mailako eztabaida horiek lehenengo planean jartzeko eta fokoa desenfokatzeko. Eta azalduko naiz, azken hilabete urte hauetan asko hitz egin da pentsio erreformaz, esaten pentsionistak arazoa direla edo pentsioen gastu arazoa dela, asko hitz egin da migrazioaz, esaten, ez, soldatak beheraka jaisten dituztela, edo asko hitz egiten da ere jaiotze tasaz, eta jaiotze tasa apala izatea agian arazo bat izan daiteke, baina ekonomiaren atalean, ekonomiaren ziklo guztian edo eremu guztian, ez da zertan arazo bat, beste modu batean banatzen badugu nolabait sortzen dugun, ez, aberastasun guztia. Horiek nire ustez dira bigarren mailako eztabaidak, eta bigarren mailako eztabaidak ez du esan nahi eztabaida potenteak ez direnik edo eztabaida garrantzitsuak ez direnik, baina egon badaude eztabaida garrantzitsuagoak, eta uste dut hor jarri behar dela fokoa. Foko hori da nola banatzen aberastasuna, eta batez ere, ze produkzio eta erreprodukzio sistema dugun aberastasun hori banatzeko. Ze azkeneko 20-30 urteetan, batez Europa hegoaldean sartu gara, zerbitzuen ekonomia batean, hirugarren sektoreko ekonomia batean, eta behin eta berriro demostratzen ari da horrelako ekonomia eredu batek pobrezia besterik ez dakarrela. Eta ez hori bakarrik, baizik eta bigarren sektore ekonomia, industriako ekonomia hori guztia ere krisian dago. Bizkaian metaleko greba ikusten ari gara. Eta metaleko greba bakarrik ez da soldataren inguruan, hori ere bada, batez ere, baina bada ere produkzio sistema berri baten inguruan. Erregai fosilak krisian daude, produkzio sistema klasikoa krisian egon daiteke, orduan, errekonbertsio baterako salto hori nola ematen da? Enpresen aberastasunaren mente ematen da, horren arabera planifikatu behar da, edo langileen mesedera jarri behar da. Uste dut hori, horiek direla lehenengo mailako eztabaidak, eta beste inguruan ere hitz egin behar dugu, baina uste dut, gehien bat, lehen mailako eztabaida horien ondorio izango direla ez beste kausa edo. Metalgintzako sektorea aipatu duzulan, gogoratuko dugu, atzokoan hasi zutela 5 eguneko greba berriro ere, besteak beste soldatak apegiaren arabera igutzea eskatzeko, baina beste aldarrikapen ere dituztela mahai gainean, patronalaren negoziazioaren blokeoaren aurrean, Aiarate Urreta lankidea ari da egoera jarraitzen, ikusiko dugu. Balorazioa oso positiboa egiten dugu, aurreko egunetan bezala, gaur esan bezala Durangaldean egon gera, eta jarraipena erabatekoa izan da. Emaitza oso ona eta oso positiboa, Durangaldea erabat itxita dago. Eta, piketeak nahiko lasaiak izan dira, naiz eta ertzaintza lehenengo ordutik atzetik eduki dugu. Ez dugu inolako informaziorik eta bilera eskararik jaso FEBEMen aldetik. FEBEM bilera batera ditzen bagaitu hor egongo gara. Beti, ez lehen aipatu dan moduan negoziatzeko prestutasuna beti eduki dugu, baina bai eskatzen duguna da, bilera bat eskatzen badu, mesedez esateko da, benetan borondate batekin negoziatzeko eta edukia mahai gainean jartzeko. Carmelo, nola ikusten duzu metalgintzako sektorearen egoera? Bai, nik uste dut, lehenengo erreferente bada Bizkaian, egundoko indarra dauka, eta sektorerik importantea industrian, zalantzarik gabe, bai
kualitatiboki eta kuantitatiboki nik uste dut garrantzia handia daukala, eta hor gertatzen denak markatuko ditu hainbat baldintza langile klase guztiarentzako, ez da, gora bera. Orduan, greba horrek egundoko garrantzia dauka, erlatiboki batasun sindikala, erlatiboki diot, baina batasun sindikala borrokan behintzat ekintzatan ikusten da, nahiz eta sindikatuen arteko arrakalak badiren, baina erlatiboki behintzat batera dira greba egiten, eta gero beresten dira ekintzak eta hola, baina batera. Eta horrek beraz apostu importante bat, eta Mikelek esan duen bezala, ez da bakarrik soldata maila hori jokoan dagoena. Nik uste dut produzio eredu bat edo ekoizpen eredu bat ere hor dagoela mai gainean, ze gizarte mota izan dezakegun etorkizunean, eta gero ze lan harreman mota egiten den, zein da, azken finean, da hoi iaia filosofikoa da, baina zein da langilegoaren garrantzia gizarte honetan da etorkizunean. Zerketu garrantzia hemen. Langileak edo goi mailako enpresarioen nahiak ez da, da apetak. Nik uste hori dagoela hondoan, Mikele lehen mailako debatea ondo esan da, ez da, planteatzen duena azkenean, hori dago, ez da, nik uste dut. Eta, hemen dago, lehen komentatu dugunarekin lotuta, hemen dago arazo larri bat, alternatiba arazo edo estrategia arazo bat. Ikusten badugu bai Europan agintzen dutenek, da bai hemen, EAE honetan agintean daudenek, nahiko lukete gutxi gora bera lehengora itzuli. Hau da, lehengora itzuli esan nahi dute beraiek, ekonomia kapitalista europarra ondo zijoanean, inflazio honeko 2 eta 3 edo hor mantentzen zen, konsumo handia zen, eta kapitalismoaren aldeko haizeak eramaten zuen garapenera, eta etengabeko garapenera gizartea, klaro. Esan behar dugu, lehengora itzultzea ez da alternatiba bat. Arazo oso larriak, egitura arazo larria planteatzen ari dira. Batetik kapitalismoaren mundu mailako blokeen banaketaia ez da lengoa, eta goreka ez da lengoa, hori batetik, eta begira, gerratara ere badarama, eta bestetik kapitalismoa bera sortzen dituen arrakala estrukturalak larriegiak dira lehengora bueltatzeko. Hemen etengabeko askundea ez da aukera benetan, ez da aukera erreala. Hor klima aldaketa dago, eta horre dakarren larritasun guztia. Orduan, Europak, Estatu Espainiarrak eta hemen guk ere ezin dugu horretara jokatu. Hori ez da alternatiba, arriskutsu egia da. Eta justu hemen, adibidez, orain aurrekontuen inguruko debatean hemen bertan etxean, planteatu da fondoan arazo berbera. Hau da, ze alternatiba proposatzen dute Jaurlaritzatik? Azpiegitura erraldoiak, abiadura handiko trena, diru pila bat horretara, enpresarioen aldeko apostua eta ez langileen aldeko apostua, neurri gizarte mailan hartzen diren neurriak etxe bizitza eta arazo estira benetan serioak eta begira zelako gizartea apuntatzen ari garen. Hori non ari da nabarmentzen, kuriosoa da, gaur bertan egin dute publiko azterketa demografiko bat eta hori ikusten dugu adibidez Bilbo Handiaren blokeoa. Bilbo Handia da mastodonte bat. Hainbeste propaganda egiten zaion Bilbo eder turistiko hau bihurtu da mastodonte bat eta gizarte garapenarentzat freno bat. Osea, demografia berantzadoa, elzebitzizea arazoak ikaragarria handia dira, ez dago alternatibarik, eta kuriosoki, azten ari dira, beste testinguru batean, Iruña, Gasteiz, oie gorakadoaz, beste alternatiba eta beste elementu gizatiarragoa planteatzen ari dira, Bilbon eta Donostian demografiak seinalatu egiten du hor sakoneko krisi bat. Eta Bilbo dago iaia kolapsatua. Eta askotan arazo bezala planteatzen ziren etorkinak, resulta orain jaiotzak gutxiago dira eriotza paino, eta demografia salbatu beharko bada, salbatuko da etorkinei esker. Baina eske, klaro, gizarte mole honetan espaduzu alternatiba, gizarte alternatibari planteatzen etorkinentzat ezin dira hemen bizi. Halako arazoa daude ondo esan duzun lehen mailako eztabaida horretan. Hori konpondu behar da. Eta horrek esan nahi du oraingo klase dirigentearen planteamiento estrategikoak aldatu behar dira sakonetik. Bai Europan eta bai hemen gure artean ere bai.
Demografia aipatu duzula, ezta? Eta aldaketa hauek ematen ari direna, migranten jokaera utilitarista hau gailentzen ari dena baita ere, horixe da galdera nagusia, zein baldintzatan, etorriko dira, zein baldintzatan jarraituko dugu bizitzen, eta demografiaren arazoaren muginean, zer ote dago, zergatik jendeak ez du aurrik gaur egun, agian horri erreparatu beharreko zaio baita ere. Bai, askotan, badirudi drama bat dela jaiotza tasaren estankatzea edo izoztea. Eta arazo bat bada, baina da ondorio bat, ekonomia ereduaren ondorio bat. Jendeak aurrik ez badauka da aurrera ateratzeko edo ekonomia apur bat edo minimo bat izateko zailtasunak daudelako herri honetan, eta oso zaila delako bi hiru seme alaba mantentzea eta aurrera ateratzea. Orduan, horregatik esaten nuen lehen, bigarren mailako eztabaida direla. Ez hainbeste garrantzitsuak ez direlako, baizik eta lehenengo mailako eztabaida konponduta nolabait, bigarren mailako eztabaidari heltzen diogulako ere. Metaleko grebara bueltatu, ze hor nahi dut zerbait apuntatu, uste dut atzo ikusi genuen irudia oso potentea dela. Ze metaleko greba egon zen, baina Amazoneko langileak ere greban egon ziren. Eta uste dut oso ondo irudikatzen dela hor, modu simboliko batean, zein den 20. mendeko langile klasearen borroka edo langile klasearen mobilizazio eredua, eta zein den 21. mendeko langile klasearen eredua mobilizazio eredua. Eta biak baliagarriak eta uztargarriak dira, uste dut, aurrera egiteko. Eta horrek greba ereduan ikusi zen, metaleko grebak, nola, izugarrizko presentzia izan zuen, masiboak izan ziren, eta Amazoneko plantan edibidez, hainbeste langile egonezarren, egun oso seinalatu bat hartu duten greba egiteko, eta egun hori izan zen atzokoa, atzo Cyber Monday deituriko egun hori izan zen, non berapenak dauden eta paketeria asko mugitzen den, baina biak ala biak oso efektibak izan ziren produkzioa geratzeko. Orduan, uste dut horri erreparatu behar diogula, ez bakarrik maila simboliko azaleko batean, baizik eta maila praktiko batean ere, nolabait, soluzioak bilatzeko bizi ditugun arazoi eta egoerei. Hori esan nahi nuen lehen, hain justu, ez da, zer mugitzen du mundua benetan? Zer da garrantzitsua munduaren bilakaera batean bestean? Langilegoa. Eta zuk ondo esan duzu, 20. mendeko ereduan, edo 21. mendeko ereduan langilegoa mugitu edo gelditu egiten du mundua. Orduan, hortik ondorio ideologiko eta politikoak atara behar dira, ez da? Eta zer gizarte eredu egin behar dugu. Nik uste hori dagoela benetan hemen lehen mailako eztabaida horretan, eta hori ipini behar dugu mai gainean. Aurrekontuak eztabaidatzen direnean, kontua ez da zenbat botu daukadan nire eredu ateratzeko eta taktika txikiko mugimenduak, edo tabernako eztabaidak, Andoni Ortuzarre planteatu duen bezalako, ez da, trastorno bipolarra, eta ez da, hori ez da eztabaida bat, hori oso merkea da, ez da, sakoneko eztabaida ipini behar da mai gainean, da hor alternatiba planteatu zergatik ez dagoen alternatibarik, hemengo agintariek lehengora itzuli nahi dutelako, lehengo eredura, eta eredu horrek ikusten dugu zer dakarren, ez da. Te gusten ari garen mobilizazio guzti hauekin oraindik ere bada, pentsatzen duenik grebak agian iraungita daudela, edo ez dutela ezertarako balio, zer uste duzu horren aurrean? Praktikak edo errealitatea kontrakoa esaten duela. Metaleko greba orain bizitzen ari gara, baina orain dela 3 urte ere greba egon zen, eta izugarrizko hitzarmena lortu zen, greba egin zelako. Eta beste sektore batzuetan ere berdina gertatzen ari da. Gero, badago beste arazo bat, eta uste dut hori nahiko larria dela, eta da, badirudiela 20. mendeko errelato handiak erori direla, edo alternatiba potoloak erori direla. Eta hori ez da prozesu natural bat, hori da igaketa ideologikoaren eta borroka ideologikoaren ondorioz ematen prozesu bat. Eta badirudienez, errelato handiak edo alternatiba handiak existitzen ez direla, txikira jokatu behar dela. Eta askotan ere txikira jokatu behar da, bai grebetan, negoziaketetan, aurrekontuetan, eta hori ez du zertan gaizki egon behar, ze aurrera pausoak beti aurrera pausoak izan behar dira. Baina beti ere hortzi muga bat izan da. Eta uste dut hori klabea dela gaur egungo bezalako koienturetan. Ze askotan inkognita askoren aurrean aurkitzen gara, ze, egia da krisiak bizi izan ditugula, baina egia da ere belaunaldi bakoitzak krisiak era ezberdinetan bizitzen dituela. Orduan, argipen ideologikoak ematea langilei eta biztanleriari uste dut ezinbestekoa dela, pausu txiki horiek ere nolabait ulertzeko eta norabide batean jartzeko. Eta aurrekontuen negoziak eta horretan, egia da bidez, EAeko aurrekontuetan, emendakin totalen fasea bukatu dela eta orain emendakin partzialen fasea hasten dela.
Eta ziur emendakin partzialetan akordio asko egon daitezkela, eta jendearen bizitzako betzeko akordioak egon daitezkela, baina hortzimuga horri gabe, nolabait, zentzua galtzen du, edo bidea galtzen da, negoziaketa horietan eta plantatzen alternatiba horietan. Eta nik adibidez falta motatzen dut, orain dela 2 urte, Elkarrekin Podemosek negoziatu zituen aurrekontuak Eusko Jaurlaritzarekin, akordio batera iritsi ziren, pasaren urtean EH Bilduk berdina egin zuen, eta falta motatzen dut, bi indar horien aldetik adibidez, akordio horien, edo aurrekontuen inguruko proposamen edo akordio horien, balorazio bat egitea. Ez dut entzun balorazio nola egin den. Heldutako akordioak edo ez, adostutako eduki horiek bete diren edo ez. Hori da argipen bat ematea, eta uste dut hori falta dela gaur egun. Bai, bat dator. Begira, nik nahiko nuke aipatu, batetik anekdota ematen duen gaur bertako datu bat, baina ez da anekdota, eta bestetik fondoko ideia bat, Anekdota da gaur goizean, justu debate bat neukala, eta topo indut lehen orduan tranbiako langile birekin, emakumea biak. Eta oso asarre zeuden da ezaguna gara, eta orduan etorri dira, eta komentatzen egon gara, tranbia heldu bitartean komentatzen da, oso asarre zeuden. Da zergatik, tranbiako sistemak oso neurri estajonobistak hartzen ari delako dio. Jo, begira, orain behartzen gaituzte geltoki bakoitzean fitxatzera. Hau absurdoa da. Osea, langile batek jardunaldia hasten duenean da maieran fitxatzen du, orain, hauei nahi dute geltoki guztietan fitxatu behar dugula, oso asarre zeuden. Eta eurek esan diate begira, aber gertatzen den metalgintzako greban. Ze hoi bai mugitzen dituztela gauzak eta lortzen dituzte egundok. Eta gero, guk horren itzalean lortzen dugun zerbait, ze, klaro, egiten dute gu gaude Eusko Trenbideak menpe, baina egiten dute beti bezala, azpiko enpresa bat hartu, eta enpresa hori dira benetako esklabistak. Eta oso azarre zeuden, hori datu bat, ez? Baina horre frogatzen du gauza bat, klase borroka existitzen dela, existitzen dela, eta mugitzen direla klaseak, ezta? Baina problema da, azken aldian, langile klaseak, 21. mendean, konzentrazio esparruak galdu dira, neurri handi batean, disolbatu dira, Labe Garaiak, Euskalduna eta bar, eta galdu du askotan kontzientzia, baina enpresarioak jamaz sekula santan ez dute galdu klase kontzientzia hori. Eta, enpresario, goi mailako enpresario famatu da zen, estatu batuetan, esan zuela klase borroka badago, baina kontua da irabazleak geu garela, are argi izan zuen. Ordan langile klaseak hartu behar dugu, sakabanatua dagoenean ere, Amazonen kasua eta bar, klaseak hor daudela eta klase borroka badagoela. Eta horren aurrean, behar bada punta orain Bizkaian metalgintzako langilea dira. Baina badaude tranbiako langile txiki horiek, enpresa txikietan, eta iaia esklabizoturi daudenak. Hori hola da. Kontzientziazio hori berbesten ari da agian egungoak koiunturarekin? Ni nahiko pesimista naiz, esan. Uste dut kontzientzia pizten ari dela, baino zain beste atxikimendu bat dagoelako errelato ideologia handien inguruan. Ez dut uste errelato ideologia handi horiek berreskuratzen ari direnik, uste dut berdin jarraitzen dutela, baino kontzientzia pizten ari da eta berreskuratzen ari da egunerokotasunean kontzientzia hori behar delako, ez hainbeste borrokatzeko, baizik eta bizirauteko. Ura, leporaino daukazunean, kontzientzia hori ez izateak azkenean ura burutik gora jotzea edo joatea ekartzen du, eta kontzientzia hori izateak nolabait biziraupenerako mekanismoak edo tresnak ematen dizkizu, eta uste dut zentzu horretan berreskuratzen ari dela, baina faltan botatzen dena edo falta dena bada nolabait kontzientzia individual horien uztarketa kolektibo bat, eta norabide kolektibo bat, eta egia da inkognita asko ditugula aurrean, eta inkognita horien aurrean inork ez duela soluzio magikorik edo erantzun potolorik, baina egia da ere, nolabait, eztabaida edo erantzun individual horiek josten dituenak, edo uztartzen dituenak, asko daukala irabazita, nolabait, norabide kolektibo bat emateko, eta uste dut hor jarri behar dela fokoa. Aurrekontuak ere aipatu dituzue, aurtengoan EAJaren eta PSeren gehiengo osoarekin aurrera aterako direnak, oposizioaren babezik gabe, negoziaketak egon dira bai, saiakerak bai, baina ez dira negoziazio horiek ez dute fruiturek eban, eta arrabotsandia sortu da baita ere ez, batzuk eta bestek esaten batez ere EAJaren aldetik esandakoen arira, EH Bilduren aurkako jarrera oso irmoarekin, nola ikusten ari zarete gertatu den guzti hau, kutsu
kalkulu elektorala ere agian hartu diezaiokegu gertatutakoari, baina nola baloratzen duzu gertatu den guztia, eta aurrekontuek beraiek duten muina baita ere, ezta? Nik uste dut, reivindikatu behar dugula, eta nik hola egiten dut, eztabaida serio eta sakon bat egitea aurrekontuen inguruan. Kontuan hartu, historian zehar, hau izan dela eztabaida primigenio esango nuke, parlamentua sortu ziren aurrekontuak eztabaidatzeko. Eta orain, halako reduzionismo nahiko absurdoa egiten da, eta bihurtzen da lehen esan dudan bezala, taberna mailako eztabaida, ez da batzutan. Andoni Ortuzarrek esaten ditu tontokeria batzuk, oso aparenteak, oso zarata handia egiten dutenak, baina ez da edukiaz hitz egiten. Ze gertatzen ari da, zergatik, adibidez, EAen, hemen, ez dago akordiorik bestea beste, EAJ eta Bilduren artean aurrekontuen inguruan, ez da. Bueno, batek dio, klaro, zuek Madrilen egiten duzuen, Nafarroan egiten duzu akordioa, eta hemen ez, hemen zergatik ez, da, bueno, hor politikeismoan sartzen dira, ez da, politikeria zentzurik okerrenean esan da, gezi, trastorno bipolarra eta tonteriak esaten. Bueno, zergatik, nik uste badagola zergatik sakon bat, eta da, ze alternatiba planteatzen ari diren bat eta bestea praktikan, ez da, eta Elkarrekin Podemos ere bai, hor Elkarrekin Podemos da bildu nahiko, nik uste hildo generalean nahiko bat eginda etorri dira, bai negoziazioan, da bai apurketan, ez da. Ze gertatzen ari da? Nik uste fondoan badaude bi hildo, Ni hemengoa hitz egiten ari naiz, gehien ezagutzen dudana da hemengoa, Bizkaikoa eta EAEkoa, ez da? Eta aztertu dudana azkenaldian. Ikusten da, EAJ baduela joera orokor bat, egundoko inbertsioak egiten, baina sektore nahiko eztabaidagarrietan abiadura handiko trena aipatu du, klar, eske bigira, abiadura handiko trenean aztertzen baduzu sakon, gertatzen da oraindik ere ez daukala bat ere argi norabidea. Osea, tren hori zertarako izango da, ze tramo izango du, nondi joango da, ez dago argi. Da bitartean, EAJ-koak ari dira, eta PSOE-ren laguntzaz, gobernuan, Jaurlaritzan, ari dira egundoko inbertsioak egiten, adibidez, Gipuzkoan geltoki batzutan zeinetan ez dakite trena pasauko den. Pentsa, ez da? Da Bizkaian, egin izan dituzte eta elikatzen dituzte orain, egundoko inbertsioak, azpiegitura erraldoietan gero, erabiltzen ez direnak, eta ja adibide batzu badaude Bizkaian, ez da? Supersurfamatuak eta bat. Hori da norabide bat, bitartean, EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek, insistitzen dute gizarte mailan inbertsioa behar da gizartea orekatzeko, egonkortzeko, eta adibidez, alokairuak, etxe bizitzak, klaro. Orain, agertzen dena da, Bilbo handian egundoko makroarazoa dago, da Donostia motibo diferentegatik, baina konvergenteak etxe bizitzak eskaintzeko gazte jenteari eta etorkinei garestitzen direlako ikaragarri. Turismoaren eraginez batetik eta bestetik eskaintzarik ez dagolako ez etxea erosteko ez da ere alokairu publikoak antolatzeko beste hiriburu batzutan egin izan den bezala. Eta aldiz, lehen ipini dugun adibidea, Iruñan, egoera hobetzen da ikaragarri zergaitik periferia hurbilean, etxe bizitza plan bat egin delako eta milaka etxe egin dira eta hori arindu egin da. Orduan Bilbo bihurtzen ari da traba, lehen esan dudan bezala, traba demografiko bakarrik ez ekonomikoa, etorkinak ezin dira hemen bizi, jende gaztea ezin da hemen bizi, da ari gara baliabide, baliotsoak galtzen gazteak alde egiten dutelako atzerrira edo beste estatuko beste gune batzutara, Madrid, Barcelona eta bat, lan bila hemen ezin direlako literalki bizi. Ordan, klaro, horre egundoko arazoa daude, ez da? Eta dana lotzen da, aurrekontuak gero esaten da, klaro, ez dute akordio hori nahi. Ez, hemen nahi dana beste norabide bat, beste politika egitural bat. Etxe bizitza alokairuzkoak edo merkeak atera, sozialak atera, hau da, deskongestionatu Bilbo handia den mastodonte hau adibidez. Nik uste hor dagoela benetako debatea, ikus dezagun. Eta, klaro, politika soziala eta gutxienezko soldata soziala da planteatzen dituzunean, ez da populismo egiteagatik. Da hemen, industria garaian, egundoko aporte demografikoa egon zen, industria sistemak hori behar zuelako, eta etorri ziren etorkinak, jarri ziren txabolak, gero etxeak, eta auzoak egin zitzaizkien beraientzako, Otsarkoa garrik alde berrita bat, eta ze gertatu da, moztu denean modelo hori eta industria pikutara joan denean,
oraingo sistema produktiboak Bilbo handian ez dauka euskarririk demografiari eusteko. Eta ez da ere etorkin berriak mantentzeko. Hoie dira benetako debateak, egin behar diren debateak, eta hortik ipini behar dira soluzioak beste aurrekontutan. Baina, klaro, ez dute nahi debate horretan sartu. Batez ere eskuinak ez du nahi. Eta gobernuan dagoen eskuin edo sasi eskuinak, EAJ eta PSek ez dute sartu nahi debate horietan, baina hoie dira debateak. Bai, uste dut hauteskunde eztabaidan, aurrekontu eztabaidan barkatu, gehitzearren, bi faktore daudela. Alde batetik, lehen egipat duztu hauteskundeak badatoz, eta uste dut horrek eragin bat izan duela. Eta egia da, normalean hauteskunde datozenean aurrekontu egiten akorde horik ez dela heltzen, baina aurreko legegintzaldean ikusi genuen, Elkarrekin Podemosek azkeneko urtean ere akorde bat lortu zuen, orduan guztia da posible. Baina ez duke esango oposizioan bakarrik dagoenik hauteskundearen tentazio hori, baizik eta gobernuan ere badago. Pasaden astean ikusi genuen, Azpiazuk Peperekin egin zituen elkarrizketa horietan, dagoeneko aurrekontuetan zegoen partida bat eskaintzen zion Pepek aurrekontu horiek babesteko. Orduan, nolabaiteko itxurakeria baten erortzen ari gara edo estetika eztabaida batean, eta hor geratzen baldin bagara, lehen mailako eztabaida horiek ez dira heltzen. Hori bat, eta bigarrena, eta uste dut hau dela pertinentena eta garrantzitsuena da, aurrekontu eztabaidak galdu duen balio politikoa. Zer orain dela, 20-30 urte uste dut, balio politiko gehiago zegoela eztabaida horietan gaur egun, baina gaur egun badirudi nolabaiteko merkatu bat, nik hau ematen duz, zuk hau guzen duzu, horretan erori gara. Eta ez hori bakarrik baizik, eta edukien inguruan ere uste dut hitz egin behar dugula. Askotan, aurrekontuen inguruko eztabaidak bihurtzen dira, subsidioen inguruko eztabaida batzuk, hau da. Nolabait, naturalizatzen da, ereduak sortzen dituen arrakalak edo utxuneak, eta aurrekontuak datoz arrakala horiek betetzera. Eta hor, etxebizitzaren kasuan argi ikusten da, ez? Ez da hitz egiten etxebizitza parke publikoaren inguruan, baizik eta hitz egiten da etxebizitzara sarbidea, etxebizitza pribatura sarbidea izateko laguntzen inguruan. Eta uste dut hori badela nolabait, lehen mailako eztabaida ere, bigarren plano batean jartzea. Edo askotan hitz egiten da, energia edo argindarra ordaintzeko laguntzetaz, baina oso gutxi hitz egiten da energia enpresa publiko batetaz eredu aldaketaz. Hor adibidez Elkarrekin Podemosek aipatu du, aurten jarri du mahai gainean energia enpresa publiko baten beharra. Baina bihurtzen denean nolabaiteko ereduaren ondorioa konpontzeko mekanismo bat uste dut, mekanismo garrantzitsuaren balio hori galtzen duela, eta aurrekontuen eztabaida azkeneko urteetan edo azkeneko hamarkadetan hori bilakatu da. Era bat ados, nik Elkarrekin Podemosek gogoratzen naiz, proposatu zuenean energia enpresa publiko horrena apoiatu nion publikoki, hori da beharrezkoa, egia da. Eta era berean, etxe bizitzan, alokairuzko parke publiko bat elikatu behar dute bereziki hemen diputazioak eta udalek egin dezakete, ez dute egiten. Eta gainera, diru remanentea dituzte, ezke hori da, nik ez dakit. Pasadan aurrekontutatik aitortu zuten 309 milioiko remanente basegola. Erabilzazu alako gauzetarako, ez dute egiten, esan nahi dut harrigarria da benetan. Eta egia da, bihurtzen da merkatu bat, eta partze politika bat, egia da. Eta ez da inoiz sakonera sartzen da hori da egin behar dena. Azaleko eztabaidatetik hemen jarretzen dugu Hamaika Telebistako solasaldian, aipatuko dugu eta luze hitz egingo dugu baita ere independentzia nahiaz, buru jabetzaz, naziometroaren azken datuei helduta, baina lehenik eta bat egingo dugu Josu Etxabururekin, gure eskuko bozeramailearekin, bataiaren beste alboan dugulako, eguerdion, Josu? Ez dakit entzuten gaituen. Ez gaitu entzuten, ez. Jarraituko dugu aurrera horintze bertan bueltatuko gara Josurekin. Bereiek ere autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu dutelako. Naziometroak esandakoaren arira, independentzia nahia apalduz doa Euskal gizartean hori izan da ateraten titular nagusienetako bat, ñabardura esanguratsu batzuk ere badira ez da, galdera nola planteatzen den arabera aldatzen direlako, erantzunak ere, independentzia
definiziaz berariaz galdetu beharrean, Euskal Estatuaz galdetzean esaterako zenbakiak aldatzen direlako, Euskal Estatua sortzeko erreferenduma guztiz ofiziala eta onartua izango litzateke azpimarratzen denean, goraka egiten dute, datu horiek, ehuneko ia 40 heltzen dira Euskal Estatuaren aldekoak izango liratekinak. Zuek zen nabarmenduko zenukete naziometroak argitaratutako datuen gaina? Nik bi paradoxa ikusten ditut, batez ere, eta nahiko esanguratsuak dira. Alde batetik ikusten dugu nola Hego Euskal Herriko, eta Euskal Herri osoko parlamentuetan geroz eta indar gehiago duten alderdi ustez independentistek edo abertzaleek, eta independentzaren nahia bera doa. Eta hor ikusten da, alderdi sistemak askotan ez duela determinatzen jendearen iritzia edo botere erlazio, benetako botere erlazio hori alde batetik. Eta bigarren paradoxa da, globalizazioaren arrakalaren ondorioz ikusten ari garela, nola Europako eta munduko leku askotan subirautzaren nahiak edo subirautzaren aldarriak indar hartzen duen. Askotan egia da, modu erregresibo edo erreakzionario batean, eta hor ditugu ultraskuineko ideiak. Baina egia da, subiranotasunaren ideia indar hartzen ari dela. Eta Euskal Herrian, eta esango nuke batez ere Espainiar estatuan, independentziaren aldeko nahiak edo subiranotasunaren aldeko nahiak bera egin duen. Egia da hor badagoela Kataluniako prozesuaren ondoren sortutako nolabaiteko barealdi bat edo marea behera bat, eta horrek asko dauka esateko, baina deskonexioa dago nolabait munduan gertatzen ari diren joeren eta Espainiar estatuko nazioetan gertatzen ari denaren artean. Segituan jarraituko dugu, debate honekin Josu Etxaburu dagoelako itxarote, baina tarte baten ostean izango da hori, orain izango gara bueltan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Bagara, bueltan berriro ere solazaldiarekin hitz egiten ari ginen independentzia nahiaz, naziometroaren datuei buruz, eta bat egingo dugu, honen arira ere, gure eskuko bozera maila den Josu Etxabururekin, bataiaren beste alboan agurtuko dugu. Eguerdion, Josu? Egunon, danoi. Aipatu dugu, ez da, autodeterminazio eskubidearen arautze aldarrikatu duzuela, batez ere Eskozian gertatutakoaren ostean, izan ere, bueno, jakin dugu, ez da, Auzitegi Gorenaren ebazpena izan dela atea ixtea, referendum horri, eta zuek proposatzen duzuena da autodeterminazio eskubideari buruzko auzi hori Europa mailan jokatzea. Zer ekarriko luke horrek? Printzipioz, ekarri behar duena da, Europak bere gain hartzea baita ere, hainbat lurraldeetako herritarrok dugun erabaki nahia eta izan nahia. Ez da nahi duguna da, Europa mailan subiranotasun lurralde gatazkei konponbide demokratikoa emateko tresnak behar ditugula. Hori da aldarrikatzen ari garena, eta Europak ere orain arte izan duen jarreraren aldaketa bat ekarri beharra. Ez nahi da, orain arte Europak beti begiratu ditu barne arazo moduan erabaki nahi hoiek eta herri izan nahi hoiek, baina nabarmena da, beste begirada bat behar duela, batipat demokrazia bera jokuan dagoenean. Horregatik,
aldarrikatzen ari gara baita ere, hor egiten ari diren aleginak, oraindik sakonago eta gehiago landu beharra eta garatu beharra. Esaterako Europan bertan argitasun legearen bueltan hainbat alderdi egiten ari diren lanketa hori, ezta? Azken batean nazioartean erreferendumak egiteko joko zelaiak arautu behar dira eta hoiek dira pixka bat nazioartearen aitortza baterantz edo gure planteamentua. Izan ere, Europa mailan egon badaude, ezta, herrialde desberdinak nahi berberarekin, baina antzeko ebazpenak ere jaso dituztelako arlo judizialetik batez ere, era bateratuan jokatzeko orduan ez zenolako tartea dago? Tartea egon behar da eta dago. Nik uste aurreneko ideia dela parte sentitzearena. Eta gu geu, beste hainbat herritarrak gisa, olatu soberanista horretako kide sentitzen gara. Jakin da, herri bakoitzak bere ibilbidea duela, egina batzuk, egiten ari garena baita ere beste batzuk, eta izaerak ere diferenteak dirala, eta egoerak gaur egun desberdinak izan daitezkeela. Baina horrek ez du nahi esan, elkarrekin jokatu behar ez dugunik, eta alden eta sinkronia handiena lortzen saiatu behar eskarenik. Izan ere, oraintxe eztabaida herritarra bideratu dugu eta abian jarri dugu gure eskutik, eta horrek era bat egiten du gure 5. puntuarekin, eta da munduko subiranistekin elkarlanean aritu beharra. Horregatik, jakin badakigu olatuak sortuko dirala, sortzen ari dira, eta kontua da gu zai egon gabe ere lanean harrapatu behar gaituela, eta ezinbestekoa izango da guztiongandik ikastea, eta horretatik ere guk geurea egiten jarraitzea. Aipatzen duzun subiranismoaren olatu horrek, zeri erantzuten dio zure ustez? Hainbat herrik eta hainbat herritarrek determinazioz eta burujabe jokatzeko gogoa dutela. Herriok eta herritarrok erabaki nahi dugu. Eta erabaki nahi dugu bertotik bertora. Eta erabaki nahi dugu bizitza duin bat izateko. Etorkizuna bermatua izateko. Eta hori subiranotasunatik pasatzen da. Eta horrek ere hain zuzen gure eztabaida herritarraren aurreneko puntuan gure eskuk hori jarri du. Eragile subiranista moduan, subiranotasuna erdigunean jartzearena. Eta hor nabarmena da herritarrok gure erabaki politikoa libre erabaki nahi dugula, eta bertotik bertora erabakiak hartu. Eta nabarmena da baita ere, hainbat herritar, hainbat herrialde diferentetako herritarrak, ez da nolako determinazioz eta burujabe jokatzen ari diran. Guri ere, alaxe egitea tokatzen zaigu, determinazioz jokatzea eta burujabe jokatzea. Eta batzuk euren etorkizun politikoa aurki erabakitzeko bideak aurkituko dituzten moduan, guk geuk ere, Euskal Herritarrok ere, geure bidea jorratuz, guk geuk ere erabakiko dugu, seguru. Josu ere, azken galdera bat, naziometroaz ari garelako hitz egiten hemen solasaldian, datuak kaleratu zirelako aurreko astean, ez dakitzen nolako hausnarketa egiten duzuen datu hauen gainean? Hausnarketa zabala izan daiteke, eta nik uste gainera hausnarketa osagarria izan beharko litzatekeela. Ez datu bakar bati erreparatuz, eta bai ostera gainera kontutan hartuta, erabaki horiek argazkiak aldakorrak dirala. Eta gainera gure esku gisa eta herri eragile gisa datu horiek aldatzeko ere jaio ginala. Beraz, nabarmena da subironatasunak erdigune hartu duela, burujabetza osoaren aldarrikapenak erdigunea hartu duela, nabarmena da burujabetza osoaren aldarriak formalean espada ere egunerokotasunean hainbat eta hainbat erabaki hartzen ari dirala hemendik kanpo gero herritarroi, euskal herritarroi eragina dituzten hoiek, beraz datuak datu eta argazkiak argazki, gu jaio ginen argazki hoiek aldatzeko
eta benetan subirontasunaren prozesu honetan herritarren aldamenean eta herritarrekin batera alduntze prozesuak bideratzen joatea, azken batean gure etorkizun politikoa libreki erabaki dezagun. Mezu horrekin geldituko gara, Josu Txaburu, gure eskurek bozera maila, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik, hurrengora arte. Bai, bukatzeko zoriondu nahiko nuke Usansoloko herri eta herritarrak, 113. Udalerria izategatik, jakin badakit hor Usansolo herria plataformak ordezkaria izan duzuela zuekin, eta bijoakie gure partez behintzat gure zorionik eta beroena. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Hortxe gelditzen da ere, mezu hori, eskerrik asko Josu, hurrengora arte bai. Hortxe, egoera, Carmelo, zuri emango dizut hitza, hainbat apunte hartu dituzuela, ikusi ditut. Eskerrik asko hitza emateagatik, baina kasu honetan suertea eta konpromisoa ere bada zergatik. Gai hau oso konplexu bat sakona da, ezin da ventilatu eztabaida labur batean, baina saiatuko naiz behintzat gaiaren koordenatu batzuk jartzen, ez da? Lehen ondo esan du Mikelek, paradoxa badagoela, badirudi Euskal Herrian ez dakiz ere mutan izango dugu, baina alderdi abertzaleak nagusi garela esango nuke parlamentuetan, baina gero horrek ze ondorio dauka, ez da? Hor dago paradoxa bat, independentzia naia gero badirudi beruntz doala. Kau, ze gertatzen ari da hor? Gero beste aldetik Josuk esan du hitz egin du, nolabait independentzia baino gehiago esan du jendearen eskubide bezala burujabetza, erabakia, baina erabaki nahi horrek forma oso konkretoa eta komunidade oso konkretuen inguruan gertatzen da, eta ez da kasualidades, ez da Eskoziak nahi du independentea izan, Katalunia nahi zuen independentea izan. Euskal Herriko jende askok eta asko behintzat, ez dakit orain kuantifikatzen, baina nahi dugu independentea izan. Zergatik Eskozian, Katalunian, Euskal Herrian? Hor badago zerbait personalak izabanako arena ez dena. Burgosek ez du independentziarik nahi, hemen bai, ze gertatzen da, nazioa gaude, nortasun badago. Orduan hori ezin da inoiz astu, ez da? Nazioa dira nortasun espezifiko konkretoa daukaten komunitateak. Eta logikoena da nazio horiek nahi izatea estatu propio bat. Zergatik, hain zuzen ere, beraien nortasun hori garatu alizateko. Izan idiomatikoa, hizkuntza mailakoa, kulturala, sozioekonomikoa, historikoa, elementu guzti hori daude. Orduan, ze gertatzen da? Hori horrela izan da zergaiti doa berantz independentzia nahia orain adibidez Euskal Herrian esaten da, ez da? Ez da kasualidadea. Ikusten ditu, Mikelek aipatu ditun alderdi abertzale omen diren horiek, baina ikusten ditu praktika politiko konkretu batean. Madrileko gobernua apoiatuz, adibidez, edo Madrilen negoziatuz eta botu eman da estatuko aurrekontuei adibidez, horrek esan nahi duen guztiarekin, ez da? Horre ze planteatzen du, independentziaren alde dago mugimendu batek bere politikaren eremu nagusia kokatzen badu estatuaren kongresuan, senatuan, hango errekontuak apoiatzen badituta bat, jentea ze ondorio praktiko atera behar du. Independentziaren bidean doa edo ez doa. Ez da, ulertzen da? Nik galdera bezala egiten ditut horiek, momentuz. Zer pentsatu ematen du, ez da? Ze gertatu da Katalunian? Katalunian bazegoen gehiengo argi bat independentzia eta estatu propioa egitearen alde. Aurkitu du biderik? Ez du aurkitu biderik. Ordan, jentea dio, jode ez dute aurkitu biderik. Hemen Euskal Herrian orain Madrilera joan, hango aurrekontuak apoiatu, hango gobernua, bestela beste okerrago bat etor daitekelako, baina hango gobernua apoiatu, horrek pedagogia aldetik argitzen dio jenteari ideia, independentzia behar dugu edo behar dugu gobernu progresista bat Madrilen. Hori guztia dago debatean. Nik uste krisian dagoena hemen da naziogintza, bestela esan da. Independentziarako bidea ez da batera erresa, estatu propia lortzeko bidea ez da batera erresa, hori ikusi dugu, hemen eta Katalunian edo Eskozian, baina behar da oinarri sendo bat. Eta oinarri sendoa da naziogintza, hau da, gure nazio nortasuna indartu egin behar da. Eta indartu egiten da, jentea badu, intuitiboki, ze gertatu da, halako batean esku bat agertu denean Irulegin, duela 2001 urte, jode,
Gure nortasun nahia, gure naziogintza nahia indartu eginda, eta danak Euskaldun guztiok atera gara irribarre eginez. Hor zerbait dago eta zerbait falta da. Ulertzen da? Hori ez da lortzen Madrileko Kongresuan. Madrileko Kongresuan Sánchezi ematen diozu botoa, eta aurrengo gunean Sánchez ateratzen da defendatuz 155 artikularen aplikazioa. Claro. Hau da, sezezioa ahultzeko nolabait esan, boto ematen diozu, eta agertzen da aurrengo gunean esaten, argi, baina mugitzen bada jentea independentziaren alde kain emango diogu. Claro, zalantzak daude, nola ez dira egongo zalantzak, hemengo alderdi politikoen praktikarekin orain badaude zalantzak, horregatik ahultzen dira, nire usterako, nire iritzi personala ahultzen dira, independentziaren aldeko jarrerak, ez delako bat ere argi agertzen alderdi abertzale dituen aldetik, independentziarako bidea, estrategia bat, ez da agertzen. Eta nire uste apalean, independentziarako bidean, urratz printzipala orain da, naziogintza indartzea. Hau da, nazio bagarela, nazio horren ezaugarriak, bereziki hizkuntza, eta hizkuntza ahultzen ikusten dugu, praktikan. Pues hor daude arazoak. Nik uste lehen aurrekontutan esan dugun bezala, benetako arazoi aurre egin behar diogu. Taktikaz, zentratzen badugu taktika horietan, gure politika, jenteak ez du ezer ulertuko, ez du bidea ikusiko. Gintzaren ardatza galdu dela esango zenukezuk ere, bide instituzional horretan jarriko zenuke fokua? Lehen esan dudana, uste dut, naziogintza bai krisian dagoela, baina krisian daude, eta inkesta honetan oso ikusi da, 20. mendeko relato handiak. Relato handi horiek, edo argipen ideologika handi horiek, bihurtu dira identitate. Jendari galdetzen zaionean, independentzia nahi duen, ez duen beste pentsatzen independentzia nahi horretan, baizik eta pentsatzen du independentista etiketa edo nortasun konkretu batean. Eta uste dut hori atzera pausu duela, zen nortasunak askotan, edo identitateak bilakatzen dira, batak besteari erasotzeko traba. Nazioarekin berdina gertatzen da, eta berdina gertatzen da, bezaki sozialismoarekin edo erlatio handi horiekin. Zegero jendari galdetzen badioztu, estatu propiorik nahi duen, edo buru jabetza handiagorik nahi duen, baietza esaten dizu. Hor uste dut, deskonexio badagoela, generazionala izan daitekena, edo borroka ideologikoarena izan daitekena. Baina egia da ere, eta uste dut oso arrisku handia dela, Euskal Herriaren barruan komunitateen arteko deskonexioa geroz eta handiagoa dela. Hau da, badago nolaiteko euskal komunitate bat independentzia naia indartsu mantentzen duena, eta badago beste euskal komunitate bat, euskararekin harremanik ez daukana, euskal munduarekin harremanik ez daukana, eta nolabait beste parametro ideologiko eta komunikatibo batzuetan bizi dena. Eta uste dut hor bi estrategia jarri behar direla martxan. Alde batetik, euskal komunitate horrek, euskararen komunitateak edo komunitate nazional, sentimendu nazionala daukan komunitate horrek, dentsitate irabazi behar du, indarra irabazi behar du, indartu behar da, eta hori naziogintzaren bitartez egiten da. Eta ez da egiten hainbeste instituzioetan edo bestelako eremuetan, horrek ere lagundu dezake, baino ez da izan behar estrategia nagusia, baino deskonexio horren aurrean edo bipolarizazio horren aurrean uste dut, erreferente konpartituak ere behar direla. Eta erreferente konpartitu horrez eta gutxiago ditugu. Komunitate bakoitzak, komunitate nazional bakoitzak, herri honetan dagoen komunitate nazional bakoitzak, bere referenteak, bere identitateak eta bere parametroak ditu. Eta uste dut hor pausu bat eman behar dela, eta guztiok aglutinatzen gaituzten erreferenteak sortu baino. Beti ere, bi estrategia horiek kontuan hartuta. Hau da, euskal komunitateak ez badu dentsitate irabazten edo indarra irabazten, erreferente konpartitu horiek beti izango dira beste komunitatearen menpeko erreferenteak. Carmelo, borobiltzeko. Bai, ez da errezamai daiteken debate hau, nik uste dut Mikelek esandako batzukin ados nago, baina nabaradurak egin beharko nituzke begira. Lehen klase sozialak esan dugu bezala, nazioak ere egon badaude, existitu egiten dira. Eta problema da gainera nazioak askotan lehian daudela. Hemen jasan behar izan dugu eta jasaten dugu nazio espainiarraren inposaketa. Da inposaketa bada. Eta ordan, hor lehia badago, Euskal Nazioa eta Nazio Espainiarraren artean, errealitate bada. Kao, ze gertatzen da, Nazio Espainiarrak baditu bitarteko guztiak bere naziotasun hori estatu bihurtzeko, da bestea zapaltzeko, eta hori ari da egiten, eta Nazio Euskaldunak ez du, edo Katalanak ez du, medio hori
bere nazioa estatu bezala antolatzeko modu demokratikoan. Baina zuk egizu proposamen bat, bere garaian, Katalunian zegoen bezala, nazio propio demokratiko bat antolatzeko eta gehiengo aurren inguruan bilduko zaizu. Egizu, baina ez baduzu egiten, Madrilera basoa, zure politikaren zentroa, han egiten baduzu, elikatzen duzuna da, nahi ala nahi ez nazio Espainiarra. Bere inposaketa eta bere baldintza guztiekin, hori ari da gertatzen. Debate interesgarria da, gordina da, ni erreformen aldekoa banaiz, baina, klaro, estrategiak argi izan da. Eta hemen ez dago estrategia argitasunik horregatik ari da ahultzen, eta nahaztu egiten da naziotasuna, nortasuna eta demokrazia. Klaro diozu, esaten zuen Josuk ez da, oso konzeptu konfusuan. Jenteak esaten badiozu, nahi duzu erabaki, nahi duzu buru jabetza, bai. Klaro, baina bai esaten dizu hemen da Burgosen. Baina oso testuinguru diferentea dira, ulertzen dirazu, edo Andaluzian nola ez dute nahikoa. Klaro, baina eske zer dira nortasun nazionala, zer dira normalean hizkuntza baten edo kultura propio baten inguruan biltzen diren nortasunak. Zergatik apasionatzen gara 2001 urte dituen zera esku hori agertzen delako eta zorioneku ipintzen duelako. Hor badago zerbait, eta logikoa eta koherentea da filosofikoki guzti onuragarria da, zerbait hori mantendu nahi izatea, hau da, nortasun nazionala, naziogintza. Egizu proposamen bat, independentzia proposamen bat, horretan oinarritua koherentea, eta eman bide bat, ikusiko duzu nola lortzen duzun gehiagoa, klaro. Debate zinez interesgarria, luzatuko goinateke hemen honi buruz hitz egiten, baina sentitzen dugu, hemen utzi behar dugu gorko solasaldia ere. Eskerrik asko beste denguren intzateagatik Mikel Alvarez eta Carmelo Landa, eta ordu bietatik aurrera, eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.